place you can go where your heart is free. There's a rhythm that's right for your soul. Take a breath, find your courage, and make the leap. 'Cause your feet always know where to go. And you're dancing in endless flow, in the grace of a perfect design. Stepping out of the dark and into the glow, and the whole world will see when you shine. You can Bai, gaur etxola barruan egin barko dugu tortilla patata. Zenbat tortilla? Bakarra, beti bezala. Azken lehiaketa tortilla bakarra ditu. Ona, nire gabezera bazen dugu. Ui, bai, jotza! Nik emendik eskola jotzi sartuta egingo dut. Vale, guazen eskularroen bila. Tortilla bakarra egitea trampa da. Bai, baina beti guten da. Eta agia zan oso gozoa dago. Patata tortilla etxola barruan bada, gu izan beharko dugu epaileak. Ez da epailerik behar. Tortilla bakarra dagoenez beti beraiek irabazten dute. Azkarak aktore altuari. Bitartan zuez, txukundu etxola liakitarako. Eta gu, shopping egitera, arropa erostera. Zein shopping klase nahi duzue? Hemen edago denarik eta. Ba orduan, maitagarriekin dantzatzera. There's a place you can go where your heart is free. There's a rhythm that's right for your soul. Take a breath, find your courage, and make the leap. 'Cause your feet always know where to go. And you're dancing in endless flow, in the grace of a perfect design. Stepping out of the dark and into the glow, and the whole world will see when you shine. You can
gogorra izango da hau. Frozeneko izakiak izoztuko ditugu. Negu hotza izango da. Negu gogorra, oso gogorra. Hotzarekin ez dit barruna sartzeko gogorik emate. Kanpoan baino beroago dugu behintzat. Ni hau, bai hotza. Ez sartu ere, egozazuen ipuina. Nola handitu zaren udara, noze polita zauden. Nire pilota literatura euskara. Zugabe aztertzen izten beste ipunean. Bani primeran da behin nire kasa. Bani txori bat itzatu nien beste ipunean. Asto zarra eta zer egin zenuen. Jan, luma bakar bat ere ez nuen utzi. Guk udaberrian pinaburuak eta koloretako frutuak jaten ditugu. Eta neguan zer jaten duzuen? Pizza eta patata tortilla. Hala, eta nok egiten du patata tortilla. Gastoro batzuk daude, oso sukaldari onak dira. Ezagutu nahi dizugu egun bat geldituko gara hemen. Ongi, hartu erratza eta txukundu ataria. Eskal frozenen patata tortilla jatea, lan ezin hobea. Loretxoena da, udaberrian txukua egiteko. Badaki, baina orain ez dago lorei. Ui, ederki hotza dago. Eguz barbinan, etxe barruan hotza galita.